Da, Bai. zu zeupe jantzan egin dozu. Bai. Eta jentean aurrean, publikoan aurrean, Bai, eta bai, holan. bai. Eta zuk zetan egiten izin dozu. Zer, baleta edo klasikoa edo Ez euskaldunen ige jau. Zuk jau Bai. En cambio, lidek iban baleta. Baina nik euskaldune. Baletean esan nire, esatu. Nire... Zer zango txut. Nire sentiru eta nire gogoak beti izen diez euskaldunek. Osea, euskerantzat. Klasikoa emoten aben, klasiek. Nik. Osea, jakin badakizu. Bai. Nik klasik emoten aben, zan klasikokoak. Bai. Baina gero eiteko... Baina neuk ekiko lide egon zan. Da lide izen zan lehenengo galilarine. Da, bueno, neure mi adorada. Nire... Zure idoloa. Ba. Ona esan. Ixen ginen, uña ikarne nire uña. Ja, baina alkarren osagarri, ez da? Bai. Bera baletean, klasikoan, eta zuen bezerean. Bai.